Legebiltzar buru Andrea, legebiltzarkideak, gaurko plenoa jarraitzera etorri zareten gonbidatuak, plenoa jarraitzen ari zeraten kazetari eta langileak eta herritarrak, atxalde hon denoi. Bueltan da, legebiltzarreko jarduna eta Mercedes Sousaren olerki eder baten bersioan Ines Osinagak abestu bezala, dena aldatzen da. Baita legebiltzar hau ere. Herri hau termino politiko eta soziologikoetan aldatu da, marka politikoa aldatu da, eta politikari belaunaldi berri bat inkorporatu da politikaren lerrora, eta horren isla ere bada legebiltzarra. Ikuskizun da, ziklo politiko berri honek eskatzen duen maila politiko emateko gai izango garen, bizi dugun garai erabaki honetan maila emango duen legebiltzar berriak, legebiltzarra osatzen dugunok maila emango dugun, eta politika egiteko moduetara iritsiko den hain beharrezkoa den aldaketa. Ikuskizun, baina gure ahalegina hori izango da. Gaurkoa da oso egun garrantzitsua esango nuke, legislatura bateko plenorik garrantzitsuenetako badela, ez? Gaur lehendakari gai bati, legebiltzar honen konfidantza emateko osoko biltura da, beraz, bada pleno garrantzitsu bat. Konfiantza eskatze ariketa zintzo bat beharko luke izan gaurkoak, baina bistakoa zen azkeneko aste hauetan eta bistakoa izan da gaur ere, zuentzat tramite hutsa izan dela gaurkoa. Edozein kasutan, zenbakiak zenbaki dira, eta, zuk, ez dago Pradales jauna, baina gaur ganbara honen gehiengo absolutuarekin kontatzen duzu 3 lurraldeetako lehendakaria izateko. Parte usted con ventaja, señor Pradales, ya que hiciese lo que hiciera esta mañana, presentara lo que presentara, iba a ser lehendakari igual. Y esto, como bien ha explicitado Pello Chandiano en su intervención de esta mañana, es algo preocupante. Lo es por la dinámica a la que desgraciadamente nos han querido llevar, ya que lo transcurrido desde el 21 de abril hasta hoy se parece demasiado a la vieja política con la que venía a romper su indar berria. Urkulluren errelebo bezala aukeratu zintuzten zu Pradales jauna, baino plana ezer aldatzea denean ez dago erreleborik, aurpegi berri bat baino ez. Hasta hoy usted no ha dado señales de querer cambiar el guión, ni parece que le hayan dado mucho margen para ello, pero tampoco lo ha hecho hoy. Ezin da aldaketaren indarra izan eta aldi berean orain arteko gobernantza eskemekin jarraitu. Nik balioan jarri nahi dut gaur Pello Chandianok egindako ariketa. Bide batez, horrela Urkullu lehendakariak ere izango du bere interbentzioaren undik norakoa, ez du aukerarik izan ura jarraitzeko. Ariketak oinarrian politikak agintzaren erabilgarritasun zabalenari aitortza eta zentzua eman dio. Gai izan da, gaur Pello Chandiano legebiltzar honen eta gaurko osoko bilkuraren eztabaidaren maila igotzeko. Gai izan da, Euskal Herria Bilduren programa elektorala baino, herri honen egoeraren diagnostiko zintzo batetik, elkarguneak identifikatu eta herri proiektu bat eskaintzeko. Eta gai izan da, eskua luzatzeko eta haratago kooperaziorako estenatoki bat marrazteko. Zintzoki esango nuke, gaur Pello Chandianok herri honen lidergo hartu nahi duenak egin beharreko aritketa zintzoa egin duela. Me gustaría poner en valor el ejercicio que Pello Chandiano y Euskal Herria Bildu han puesto a hacer hoy para estar a la altura del contexto y de lo que este país requiere. Creo que ha demostrado su capacidad de hacerse cargo del momento y arrojar luz y ofrecer esperanza para toda esa gente que cree que sí, existe otra forma de hacer las cosas y que sí, la política tiene que ser útil para la gente. Zen hemen, gure artean mokokaritza izan daiteke kronika idazteko erregaia, baina hor, kanpoan, legebiltzar honen 4 pareten kanpoan herri bat dugu zain, gobernatu ezin dena ez gehiengo osoz, ez koalizio itxien bidez, ahí fuera nos espera un país al que poco o nada le importa cuántas consejerías les toca a cada uno de los socios de gobierno, poco o nada le interesa si el señor Andueza formará o parte de ese gobierno. En definitiva, para quien lleva meses esperando a que le llamen para una operación de Osakidetza o quien tiene serias dificultades para pagar el alquiler, que es abusivo en cualquiera de los municipios de esta parte del país, la verdad es que la política convencional le sirve para bien poco. Eta horregatik, uste dut importantea dela gauzak egiteko modu hori gaur
balioan jartzea. Eta gauzak egiteko moduez, konbentzionalak ez diren moduez ari garenez, balorean jarri nahiko nuke 27 legebiltzarkidez osatutako Euskal Herria Bilduren taldeak egin duen hilabete terdiko lana. Izan ere, apirilaren 22 geroztik lanean jarri ginen herri honen eta legegintzaldi honi eskaini beharreko egitasmo politikoaren gainean. Esan nahi dizuet hemen dagoela talde bat, kohesionatua, indartua, ilusionatua, prestatua, gaitasun handikoa, apasionatua, herri honen interesen beharrei erantzuteko prest dagoena. Eta hori ez da gauza makala. Eta egiteko moduekin jarraituta, politika konbentzionalez ari garenean, egia esan espero genuen zuen partetik elkarrizketa. Espero genuen herritarrek emandako mezua jaso eta ulertu izana, eta gauzak beste modu batean egin behar direla ulertzea, Pradales jauna. Espero genuen hauteskunde kanpainan esan zenuten hori, zerorrek esandako hori, betetzeko gai izatea. Baina hitzik ez dezu bete. Y le correspondía a usted, señor Pradales, ejercer un liderazgo que no ha mostrado hasta hoy. Le correspondía a usted entablar un diálogo no solo con aquellos con los que el acuerdo le sale más barato. Le correspondía a usted llamar a Euskal Herria Bildu y a Pello Otxandiano para entablar un diálogo sobre el qué, el cómo y el para qué. Y es que ese mínimo esfuerzo hubiera supuesto para el país una noticia positiva, una señal de que las cosas empiezan a cambiar. Y creo que quien aspira a ser lehendakari está obligado a hacer ese esfuerzo. Euskal Herria Bildu tiene 27 escaños, señor Pradales, los mismos que tiene su partido. Herri honetako bi familia politiko abertzalen arteko elkarrizketak eta are gehiago oraingo honetan eserlekuetan berdinduta egonik ez luke anomalia bat izan beharko. Lehendakari izan nahi duen personak lidergoa hartu eta lideratzea ez luke anomalia bat izango, baina zoritxarrez momentu honetan behintzat hala da, anomalia bada. Es por lo que en un ejercicio de normalidad y cortesía parlamentaria, nuestro candidato, Pello Otxandiano, quiso reunirse con ustedes, no para disputarle ningún tipo de liderazgo, sino porque entendemos que es el mínimo exigible para alguien que pretende liderar la principal institución en esta parte del país. En cualquier caso, como hoy habéis podido comprobar, nada de lo que ha pasado, nada de esto ha sido una excusa para que dejáramos de hacer nuestro trabajo. Hemos hecho nuestro trabajo. Y hoy hemos ofrecido a esta Cámara un proyecto de país ambicioso, con un diagnóstico sincero, certero, con puntos de encuentro, retos de país, una propuesta para articular el debate en torno al nuevo estatus y la gobernanza que el siglo XXI requiere. Gure lana egin dugu. Kanpainan egin bezala, hauteskundeen ondoren egin bezala, gu ez gara elkarguneak bilatzeaz nekatuko. Gaur ere, horretan jarri du azpimarra Pello Otxandianok. Euskal Herria Bildu zerbaitetan tematia bada, akordiorako eta elkarguneak bilatzeko saiakeran da, erantzunkizunagatik, arduragatik, garaiek eta eskuartean ditugun erronka eta arazoek hala eskatzen dutelako. Guk ez dugu, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta PSren hitza edo proposamenak ez ditugu bizitzen mehatxu bezala. Guk ez dugu gizarte zibilak edo herri honen inteligentziak egin ditzazken ekarpenak konspirazio edo ariketa populista bat bezala hartzen. Gu sinestuta gaude 21. mendearen urte erabaki horretan ezin daitekela 20. mendean bezala gobernatu eta ezin zaiola errealitate sozial eta nazionalari bizkarra eman. Eta sinestuta gaude baditugula baldintzak mailako politika planteatzeko. Eta desberdinetasun gainetik, naiz hauek sakonekoak izan, ados jartzeko ere baditugula baldintzak, ados jarri behar geran gauzetan. Baditugu baldintzak elgarguneak baliatzeko, baina horretarako alboratu behar dira praktika konkretu batzuk, politika egiteko modu batzuk. Eta alboratu behar da gaur adibidez, ikusi dugun netako bat, ez? Alboratu behar dira diskurso autokonplazienteak, Pradales jauna. Zegure reakzionatzeko gaitasuna anulatu egingo dute. Hilabeteak pasa ditugu legebiltzar honetan datuen inguruko iska-miska oitako batian, ez da? Batzuk datu batzuk eman eta besteak beste batzuk ematen. Hemen ere azaldu dira datuak, zuk datu batzuk erabili dituzu. Baina evidentzia da. Eta errealidadea da,
Euskadin dena ez dela zoragarria. Begira, zu gaur egin duzu hemen ariketa bat, zure diskursoaren lehen zatian, eta egin duzu ariketa bat, nun ematen zuen, termino globaletan, konpartitzen zenula maila batean, termino globaletan, Peio Txandianok ere onera ekarri duen diagnostiko hori. Konpartitzen zirela, ikusten zala excepzionalidade momentu bat bizitzen ari gerala, ikusten zirela arrisku batzuk baditugula, mehatxu batzuk baditugula, baina hori gero, EAEra jetxidanean, zezu gaur hemen EAEri buruz bakarrik hitz egin duzu, Euskal Herriari buruz ez duzu hitz egin, kontua da hemen dena zoragarria dela. Zoragarria dela. Eta guk pentsatzen genuen eta sinestuta geunden, kanpainan entzun genitunak entzunda, gauza batzuk aldatu zirela. Eta onartzen zala, tartean adibidez Osakidetzan arazo bat genula, etxe bizitzarekin arazo larri bat genula, emantzipazioarekin arazo larri bat genula, transizio energetikoari dagokionean estankatua geundela. Uste genuen horietako batzuk onartuak zirela, baina zuk berriz gaur etorri zera, onera, diskurso autokonplaziente horrekin, zehaztasunik gabeko diskurso autokonplazienteak egitea. Eta hitz egin duzu, kudeaketa emozionalaz edo horrelako zerbait, ez? Gustatu zaitori. Kontua da, gaur egun eta azkeneko hilabete luze hauetan eta hauteskunde zita esaten ari direnean herritarrak dituzten arazoak, agerian utzi dituztenean zeintzuk diren bere kezkak, zeintzuk diren bere zailtasunak, eta botoa eman dutenean ere hoiek agerian geratu direnean, zuk egin dezun diskurso horrekin ezin direla identifikatuak sentitu. Ezin dira identifikatuak sentitu herritarrak, zuk hemen Osakidetzan, arazotxo bat izango bagenu bezala hitz egiten dezunean. Edo hitz egiten dezunean termino orokorretan gaztek duten arazoetan eta esaten dezunean kantera zaindu behar dela. Edo esaten duzunean, lagundu egin bertzaiela etxe bizitzarekin. Hemen, bizitza proiektuak hauskorrak bilakatzen ari diren arazoak metatzen ari dira, eta gainera, arazo horien jatorrian zuen kudeaketa ere badago. Guk ez dugu esango egoera katastrofikoa denik, ez da hori kontua, baina bai, egoeraren diagnostiko zintzo bat egitea funtsezkoa dela ondoren hartu behar diren neurriak hartu izateko. Eta esan bertzela, autokonplazientzia horrek gure eragiteko gaitasuna anulatu egiten du. Ezin da emendakinik egin, dana ondo dagoela esaten denean. Eta nik uste dut horren kontzientzia hartu egin behar dela. Hartu behar da baita ere, ditugun arazo horietako asko, zuek hartutako autu politikoen ondorio diaren ardura ere hartu beharko zenuke gaur. Eta ez dezu egin, diagnostiko autokonplaziente horrek ekidindu hoien ardura zure gain hartu alizatea. Hay una responsabilidad política en la situación que tenemos, en la situación que los ciudadanos están viviendo y en los problemas que se nos están acumulando. Porque si eso no se asume que hay una responsabilidad, es difícil pensar que ustedes van a poder venir aquí a solucionar nada. Si uno no entiende que es parte del problema, difícilmente va a ser parte de la solución. Eta gaur hori ikusi dugu eta adibide argiena izan da Osakidetzarena, nun ez dizkuzuen planteatu zein den planteamendua, zein den plana begirada aldatu eta finean ditugun arazoiei gardentasunez eta berbea zela erantzuteko. Ez diguzu esan, adibidez begirada aldatuko dezute, ez diguzu esan gardentasunez arituko zareten, ez diguzu esan kontratazio politika aldatuko dezuten, ez diguzu esan lehen arretan ikuspegi longitudinadie hori aplikatuko dezuten. Ez dezute horrelako planteamendurik izan. Ez da eskaintza konkreturik ere egon zaintzari dagokionean, ez da etxe bizitzari dagokionean. Horietan guztietan arazoak metatzen ari zaizkigu. Y más allá de plantear aquí buenos propósitos y decir que esto se va a gestionar con inteligencia emocional, los ciudadanos requieren ya propuestas concretas, porque llevamos demasiado tiempo perdido. Señor Pradales, necesitamos un lehendakari, no un coach, que anime a la gente. También hay una cuestión de credibilidad, y la hay también con el Partido Socialista. Eneko Andueza no está aquí, pero me da la sensación que él sigue haciendo política como antes, comiéndose una y contando 20, como en el Parchís. Y hay cuestiones de credibilidad, ¿no? Porque sí que ha quedado claro que en esta Cámara todos somos soberanistas, también el señor Andueza, él es un soberanista español y así lo reivindica. Y también han quedado claras sus preferencias, que son las de mantenerse en un gobierno. Eso ha quedado hoy muy claro. En todo caso, como decía, aquí hay una cuestión también de credibilidad. Zezuek
gaur hemen planteatu dituzuen asmo horietako askotan planteatu dituzue. Izan dituzue 8 urte hemen planteatu dituzuen erabaki horiek hartu ahal izateko. Les hemos visto llegar mal y tarde a la toma de decisiones. Nos han planteado objetivos y compromisos similares en anteriores acuerdos de gobierno. Por eso tengo que decirles que su credibilidad y su capacidad para gestionar lo que tenemos entre manos está muy en cuestión en este momento y los ciudadanos también lo están diciendo. Eta gero daude zuen arteko desadostasunak. Oraingo honetan nolabait paktatu egin dituzuen desadostasun horiek. Baina desadostasun horiek egon badaude. Hauteskundeak eta gero esan genuen desiatzen geundela ikusteko nola fusionatzen zenituzten bi programa horiek. Zuen zeharlo askotan irakurketa oso desberdinak egin dituzue eta proposamen antagonikoak azaldu dira. Hori ikusi dugu kanpainan, baina ikusten da baita ere zuen hauteskunde programetan. Eta desadostasunen zerrenda hori luzea da. Esango nuke, kasi maila batean adostasunak, baino desadostasunen zerrenda luzeagoa dela. Esango nuke apirilaren 21 geroztik egin duzutela izugarrizko ariketa komunikatiboki eta informatiboki kontentzio ariketa bat egin dezuela desadostasun horiek agerian geratzeko. Baina hor gaudela eta kontu erabakikoarra dela jakitea desberdintasun horiek nola ebazten dira. Nola ebatziko dira adibidez etxe bizitzan dituzuen desadostasunak. Nola ebatziko dira? Ez dakigun. Eta gainera, aspalditik ezagunak zeratezuek eta ondo dakigu elkar neutralizatzeko izan dezuen joera eta horrek suposatzen dituen etorkizunerako hipotekak. Beraz, zalantzak kontu horretan ere, sinesgarritasun gutxi kontu honetan ere, eta ikusiko dugu horrek izango duen ondorioa. Eta gero dago gauza bat nitxundituta utzi nauena, eta da adostu dezuetela leialak izatea. Nik horrekin aluzinatu egin nuen, irakurri nuenean, baino egia da, zuen ibilbidea ezagututa, eta gaur hemen entzun diran gauza batzuk entzun da, bagian normala dela. Aipamen merezi du autogobernuaren auziak. Gaur zuk hemen egin duzuna, Pradales jauna esan behar dizut, kezkagarria da. Auzia gainetik kendu dezu, eta alderdien esku edo bizkar utzi duzu. Urkulluk bere garaian egin bezala. Non geratzen da zure lidergoa gai honetan? Eta beste galdera bat, non geratzen da gaur hemen esan duzun horretan, zer gutxi esan duzu autogobernuaren inguruan, non geratzen da erabakitzeko eskubidea. Hoy nos han planteado usted inhibirse como lehendakari en materia de autogobierno y dejar esta cuestión en manos de los partidos. Es preocupante, es preocupante. Como es preocupante no saber dónde queda en su propuesta el derecho a decidir. Kontinuismoa, jarraitasuna, irauntza, alderdi sozialistak esanak esan, hori da zuen eskaintza, herria momentu kruzial batean sartzen ari denean, jarraitasuna eta reakzio falta agerikoak dira, eta esan behar dizuet, proposamen honetan ez dela ez indar berririk, ez gidoi aldaketarik. Ze iragartzen digu guzti honek? Beste 4 urte, galdu? Ni indar berria, ni cambio de guión. ¿Qué nos anuncian este planteamiento que hoy nos han traído aquí? Lleno de generalidades, basado en la autocomplacencia, sin cifras, sin concreciones. ¿Qué anuncia esto? ¿Otros 4 años perdidos? Edozein kasutan badakizue zein den gaur zuen eta gure arteko desberdintasun printzipala, nori begira egiten dugun politika. Zuek egin duzue azken hilabete terdiko politika modu erreaktiboan eta modu mesfidatean. Gaure hori ikusten ari gera. Guk egin dugu politika modu proaktiboan eta herri honi begira egin dugu. Hor daude bi ereduak. Paper batean idatzita egon daiterkenetik haratago, oinarri oneraino ekarri gaituzten ibilbideak. Y ahí está el kit de la cuestión. Que el no haber sido capaces de presentar no ya a Euskal Herria Bildu, sino a la ciudadanía vuestro proyecto de gobierno y toda la gestión realizada tras las elecciones del pasado 21 de abril muestran soberbia, pero sobre todo muestran debilidad y muestran sobre todo la incapacidad de adaptación a la nueva realidad social y política. Porque se habla mucho de desafección política, de las necesidades de volver a conectar con la sociedad, pasar de lo analógico a lo digital y, por supuesto, se habla mucho de cambiar de guión. Pero
ustedes hoy nos han presentado lo mismo de siempre. Y le voy a poner un ejemplo muy práctico que seguro que entenderá bien, señor Pradales, me dirijo a usted en concreto, que hoy obtendrá la confianza de su grupo y del Partido Socialista. Usted que lleva ostentando cargos públicos desde el año 2007 y ha sido hasta hace bien poco diputado, bueno, pues no sé desde qué año, pero lleva años, ha sido hasta hace bien poco diputado foral de Infraestructuras y Desarrollo Territorial de Vizcaya, sabe bien que es una infraestructura. Sabe usted que para la construcción de una infraestructura es necesario, lo primero, la definición del proyecto y así hacer análisis de las necesidades y también de los objetivos. En segundo lugar, se requiere un estudio de viabilidad, tanto técnica como económica, legal o de impacto ambiental. Luego está la planificación, los permisos, las licencias, usted lo sabe mejor que yo. Sabe también que si no se dan los pasos correctos desde el inicio, si no se define bien el proyecto, sus necesidades y los objetivos, puede acabar construyendo una infraestructura con poca rentabilidad social y poco útil para la solución del problema para el que se plantea. Bien, pues espero que sea usted capaz de hacer ese ejercicio de forma muy minuciosa y correcta. No le vaya a pasar a usted con el Gobierno vasco lo que le ha pasado con la Supersur. Begira, Pradales jauna, lehenaldiek garrantzia handia dute, hasierek garrantzia handia dute. Eta lehendakarirako hautagaiak alderdiek jarri eta kentzen dituzte. Lehendakariak ordea, lehendakaria izan behar du lehen momentutik. Lidergoa erakutsi behar du lehen momentutik. Edozein kasutan, Euskal Herria Bildun elkargune bat aurkituko duzue, gaur Pello Otxandianok esan duen moduan. Nosotras hacemos lo que decimos y decimos lo que hacemos. Nos conocerán por nuestros hechos. Y nosotros vamos a seguir con esa actitud propositiva, constructiva, cooperativa y también exigente, muy exigente. Aldaketa nahiak bultzatuta gauzak beste erabatean egin behar zirela eta egin daitezkela sinetsita eman zioten botoa Euskal Herria Bilduri milaka, 350.000 herritarrek, baino gehiago pasadan apirilaren 21. Eta guk ez diogu horiei denei utzik egingo. Erantzunkizunez arituko gera, oposizioan egotea tokatzen bazaigu, oposizioak duen funtzio nagusiari muzin eta izkin egin gabe jardungo dugu, gobernuarekiko kontrola zuzen eta zorrotz burutzea ezinbesteko delako demokrazia osasuntsu batean, eta bai, politikoki konfrontatuko dugu behar den guztia. Hau, parlamentu bat delako. Konfrontazio politikorako eta akordioak bilatzeko espazio bat. No se trata de erosionar al gobierno o de generar bloques, se trata de que cada uno desempeñe su función con responsabilidad y nosotras lo vamos a hacer. Guk apirilaren 21 jasotako herri mandatoa betetzeko lan egingo dugu. Herri mandatu horrekiko leialak izango dira. Finean, ardura, erantzunkizuna, kooperazioa, garaiek eta gure herriak ala eskatzen dutelako, baino argi izan, txeke zuririk ez, eta dagoeneko ezagutzen ditugun adhesio eskaerei ere ez. Responsabilidad toda, cooperación también, porque así exigen los tiempos, pero ni adhesiones ni cheques en blanco. Garai berriak dira, hasieran esan bezala dena aldatzen da. Politika egiteko modu berriak behar ditugu, bizitzaren ari garen egoerei eta aurrera begira ditugun erronkei erantzuteko politika berriak behar ditugu. Politikan gure ekintzengatik ezagutzen zaigu, leheno esan dugun bezala, eta utzidazu esaten zuk orain arte erakutsitakoak ez gaitula sebetetzen. Zuk, Pradales jaunak, jarraikortasun bat eskaintzen diguzu, eta ez dugu zugan aurkitzen garai berriek eskatzen duten lidera. Esandakoa, ez indar berririk, ez gidoi aldaketarik, betikoa jarraitasuna. En la política se nos conoce por nuestros hechos y de momento lo que usted nos ha demostrado no nos convence, señor Pradales. Nos ofrece continuidad refrescada, pero continuidad. No observamos en su propuesta ni la visión ni la ambición para asumir el liderazgo que requiere este nuevo tiempo. Lo dicho, ni indar berria ni cambio de guión, más de lo de siempre. Pero es que en este momento toca hacerse cargo del momento del país, toca hacerse cargo del momento y toca hacerse cargo del país. Y hemos visto que usted no lo ha hecho, señor Pradales, a diferencia del señor Otxandiano, que sí lo ha hecho.
Zintzoki eta harrokeririk gabe, Euskal Herria Bildu garai berri hau lideratzera deitua dagola, eta Pello Otxandianok biltzen dituela garai berri honetarako lider batek bete beharreko ezaugarriak esan behar dizuet. Humildemente creemos que Euskal Herria Bildu está llamada a liderar este nuevo tiempo y para nosotras y para nosotros, Pello Otxandiano es el candidato que reúne las características para liderar este nuevo tiempo. Gorka Urbizun abestiak dion bezala, gauzak ez direlako horrela, gauzak horrelaxe daudelako, eta ez delako gauza bera inola ere. Hasiera berri bat behar dugu, eta hasiera berri hori gidatzeko hautagaia Pello Otxandiano kanpo da. Gaur beste behin erakutsi duen moduan. Eta bukatuko nuke, arraulari zean enean, edo arraulari izan dagoko izan zean enean, segurasko osondo ulertuko duzun abesti batekin eta metafora batekin. Goze taldeak Joseba Sarriona Indiaren hitzekin sortutako Txabelupa abestiarekin amaitu nahiko nuke. Gaur, uste dut oso metafora polita delako olerkia bere horretan bizi dugun garaiena. Eta olerki horrek hitz egiten duena, abentura, elkarrekin egiten den abentura batetaz, hitz egiten da zailtasunetan arraun egiteak eta elkarrekin aritzeak duen garrantziaz, momentu zailenetan ere, nolabait porturik ikusten ez danean ere, portuak imaginatzeak duen garrantziaz, hitz egiten duen olerki eder horrekin bukatu nahi dut. Eta olerkia horren bukaerak esaten du, ikusten da porturik, ez dugu ikusten, baina imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu eta arantz goaz arraunean. Eta Euskal Herria Bildun ere imaginatzen dugu portu hori eta arantz goaz arraunean. Sendo, tinko, pazientzia estrategikoaz eta elkarrekin. Beti elkarrekin. Eskerrik asko, Kortajarena anderea.